hezkuntzan lanien urte askotan eta liburuak idatzi hemen ikusten gabiltz 30 liburu inguru argitaratuta umientzat, gaztientzat, helduentzat azken aldian bebai, hezkuntza eta idazketa lana gustatzen. Hezkuntzan lanean, baina ebaluazio lana egiten, sistemaren ebaluazioa eta ikastetxen ebaluazioa ere bai. Oso lan indartsua da, oso denbora asko ematen diot, baina hala ere beti atera behar hastia eta idazteko, gorputzak eskatzen didalako eta horra ateratzen dut. Egia esan, azkeneko bolada honetan, helduentzako ekoizpen gehiago dauzkat, umeentzat baino. Baina, ez dut baztertzen umeentzako ere liburuak idaztea, beti gustatu zaitetan. Liburuak idatzi, suposatzen dut, eta liburua irakurri eta gero, hari mutur asko dituelako, apurtxuet ulertzeko non bizi garan, gizartearen erradiografia egin, eta liburu honetan bereziki era oso libre baten. Bai, hori da, nik uste dut buruari baimena eman dio dela horrelako istorioak kontatzeko. Ez bakarrik istorio horiek, baizik eta horrelako ibilbidea egiteko, ezta? Nola planteatzen diren batzuetan dilema sozial edo pertsonal batzuk, eta zer irtenbidea aldiren aurkitu muturrera eraman da kasu batzuetan, dilema horiei aurre egiteko. Hitz egingo dugu, horri buruz, liburua berezia izan delako eta irakurketa oso atsegin egin dugu. Momentu baten batuko zaigu bai, pertsona oso garrantzitsua zure bizitzan. Arraten hor gonbidatu duzu? Gonbidatu dut Marcos, hasiera batean editorea etorri behar zen, Uxue Errazkin, azkenian ezin izan du, baina nik oso pozik ekarri du Marcos, egia esan liburua oso ondo ezagutzen du, oso sakonki irakurri du gainera, eta berarekin gauza batzuetaz komenta egin dut, eta aber zer ekarpen. Segurazki ekarpen on bat izango duela saio honetarako. Gauzaren bat komentatu dut, beste batzuk ez, orduan ikusiko dugu. Pedro Uranga, ez da? Galdetu zidan Silbak mahaiaren atzetik. Besaulkian alboz jesarrita, sudur puntan zituen betaurreko txikien atzeko zehar begirada niri zuzenduz. Eseri, mesedez. Espekulazioak. Arrate, espekulazioak izango dira, oso ere ezberdinan ulertuta gainera, ipuin bakoitzean ari tiraka joango garan gaia. Bai, egia esan, 7 ipuin dira, denak oso desberdinak, autonomoak, baina guztietan, zuk esaten duzun moduan, espekulazioak agertzen dira, eta guztietan nolabait erantzuten da galdera bati. Zer gertatuko litzateke baldin eta agertzen dira egoera batzuk, eta horri nolabaiteko erantzuna ematen zaio batzuetan pixkateroa, bestetan logikoagoa, baina, kasu guztietan erantzun bat. Hasieratik, zan hori asmoa edo idatziala kontratu zinen izan daiteke hau bide bat, zentzu emateko liburuari, nonditator titulue hasieratik garbi dago? Hasieratik pentsatuan neukan estilo hori, ipuin horiek aspaldidanik eginda nituelako, biltegian nituen atera gabe, eta gogoz ateratzeko. Gero izenburua, burua uste handia eman zian, eta azkenian egia esan, Ereinen Uxue Errazkinek sugeritu zidan eta onartu nien. Ze egia esan, nik izenburuarekin pixka galduta nengoen, baina orain ikusten dut oso egokia dela, ze deskribatzen du oso ondo liburu barruan zer dagoen. Arrate estilo aldetik? Betiko estiloan dator, zuzen, irakurterraz, zeuke, elkarrizketa horiek narratzailearen eskutik goaz ipuinetan, baina oso ezberdina da liburua, aurrekoarekin alderatuta eta zeure, badau evoluzio bai zure narrazio liburuetan. Bai, egia esan, estiloa zuk esaten duzun bezala, ohikoa da. Zuzena oso garbia, informazioa
irakurleari alik eta azkarren helarazi nahi dio dalako, ezta. Gaiak eta gaiak jorratzeko modua, bai, modu espekulatibo honek eskatu dit, irudimena pixkat, irudimenari gehiago aritzea, astintzea, eta justo horretan da pixkat ezberdina. Orain arte ere, aurreko liburuetan, fantasian pikin bat, ez fantasia, esan dezagun magia pixkat, bai sartu dudan, esango nuke, baina honetan askoz ez askeago jokatu dut, ausartago ere bai nik normalean idaztean jokatzen dudan moduan, baina nahi nuen, nolabait gordetan dituen istorio hauek eskatzen zidaten, eta gero aparte geratu dira beste istorio batzuk, liburuan sartu nahi nituen beste istorio batzuk, eta azkenean kanpoan geratu dira, baina bai mood horretan nengoen. Nik esango nuke jolasa dela gehiago, ausardi hori, fantasia edo zientzia fikzioa, baino, esan dalako, momentu batzutan jarriko gara etorkizun hurbil baten be bai, hori da. Espekulatzen hasteko zer izango litzateken egoera bat, urte batzuk pasate esate baterako, eta horrek eskatzen du, horrelako ariketa bat, jolaserako ariketa izango zana, espekulazio hori delako kasu honetan, fikzio espekulatibo hori, ze gertatuko litzateke gai honi beste begirada batekin begiratzen badiogu, beste leku batetik egiten badugu kontakizuna. Bai, hain zuzen zuk azaldu duzun moduan, espekulazioa edo fikzio espekulatiboa oso genero zabala da. Barnean agian, aldu izan, zuk aipatu dituzun azpi genero horiek, terrorea, edo zientzia fikzioa, eta distopiak, eta holakoak, aldira espekulazio barruan egon ze, espekulazio handia, bere biziko oso handia da. Kasik, nik esango nuke, literatura oso hartzen duela, ze denok egiten ditugu espekulazioak, nolabaiteko espekulazioak idazten jartzean, ezta? Baina nik hartu dudan espekulazio horiek, zuk esaten duzun moduan, ez da zientzia fikzioa. Zientzia fikzioa asko gustatzen zait, eta irakurtzeko, eta ez dakit, igual etorkizunean hurbilduko naiz gehiago, baina ez liburu honetan. Liburu honetan, egiten da, orainaldiaren inguruan joko bat, joko espekulatibo bat eta dialektiko bat nolabait, ezta? Ikusten dugu ze irtenbideak egon daitezkeen gaur egun indarrean dauden egoera batzuei. Eta liburua, gaur egun ulertzeko, da gaur egunean, esate baterako, prentsan irakurtzen ditugun gaiak hartu, eta esandakoa, fikzio eran eta literatura eran horri buruzko hausnarketa egiteko, Zorroz aurren gauz, hemen espekulazio etxea iragokienez, baina ez da hori guk egingo dugun espekulazioa, baina hemen badaude bai, zientzia gune handi bat egiteko proiektua, Zorroz aurren kokatutako zientzialari batekin hasiko gara, liburua be bai, honekin lotuta Berton Gauzelako be bai. Ikusi dugu be bai Irulegiko eskuak, zenbat gogo eta karri dizkigun ikusi dugu, eta ikusten dugu egunero emakumeak hiltzen dituztela munduan, badagoela indarkeri hori be bai. Aurrerapen asko daude, baina gauza batzuk bere horretan jarraitzen dute. Borroka armatuaren zantzu azkenak, zer gertatu da horrekin guztiarekin, hori guztia hartu, gai oso ezberdinak hartu, baina esan duguna fikzioa egin eta jolasa egin. Bai, hori da. Jolasa egin eta nolabait errealitateari, gaur egungo errealitateari ispilu bat jarri, bertan ikusteko beste modu batean, modu batzuetan desitxuratuan, ikusteko segerta daitekeen bide horretatik jarraituz gero. Zer nolako bideak irekitzen diren, ezta? Ez du esan nahi hori gerta behar danik, baina bideak hor daude, hor irekitzen diren. Leku ezberdinetan kokatuta? Bai. Ipuinak? Bai.
Eta leku ezberdinei dagokien deskripzio eta guzti. Lana dago horbe, bai. Normalia, jutenaz, nik ezagutzen ditudan tokitara, nire herrira, errenterira, nire beste herrira, Bermeora, Bilbon ere bai, kokatzen dut, Donostien, nire inguruan. Ez dana, ze liburu bat ere, Gasteizen inguruan, Araban dago kokatuta, Euskal Herrian hala ere. Eta nik hori bai nahitan egin nahi nuen, ze errealitatea bai islatzen nahi nuen, orainean, baino toki honetan ere bai, hemen eta orain. Eta nietzat importantea zen, Euskal Herria hor isla bat izatea liburuan. Nik komendatzen dudan liburua da Alexandra Kolontairen Erle langileen amodioak, Aroa Uhartek euskaratu zuena 2020an zuzenean Errusieratik. Eta, Alexandra Kolontai labur aurkezteko esango dut Sobietar iraultzaren garaian oso pertsona erreferentea eta esanguratsua izan zela, sozialismo feminista teorizatu zuela, eta bera testigu izan zela nola bere garaian aldatzen ari ziren kontu asko gizartean, eta orduan berak aldarrikatu zuen aldaketa politiko eta ekonomiko ez gain aldaketa sozialak ere egin behar zirela eta psikologikoak, eta zentzu horretan testu asko idatzi zituen emakumearen inguruan, maitasunaz, prostituzioaz, klase borrokaz, amatasunaz, batez ere saiakera, baina literatura ere egin zuen, eta horren erakusgarri da liburu hau, 3 ipuin barnebiltzen ditu, 3 dira protagonista emakumeak, eta orduan idazleak emakume horien bitartez kontatzen du iraultzaren garaian bizi zen giro hori, baina oso ikuspuntu humano batetik, beraien kezkak, ardurak, beldurrak eta itxaropenak ere erakusten ditu, eta oso liburu amendagarria, nire ustez. Bidaia bai, Mexikon bat. Bai, egia da. Gogo ematen duelako bertara burritoak joaten. Ipuina irakurrita gero, gainera, ez da ipuin, azkenien, Euskaldun bat egongo da ikertzenan, dokumenta Euskaldun bat agertuko da aspaldikue, horri buruzko gogo eta apurtxuet, bada kafkianoa be bai. Bai, pixkat. Hor, liburu hori, ipuin hori, egia esan nahiko zaharra zan, aspalditik neukan gordeta, oain beste buelta bat eman diot, baina buruan Mexiko neukan, ezagutu nuelako Mexiko eta gustuko dut ez asko. Eta pentsatzen nuen, inguru horretan erraz alnuelako katu horrelako istorio bat. Eta bestalde, zuk esaten duzun bezala, dokumento bat agertzen da, horri tiraka, gauza batzutaz enteratuko gara, eta gauza nahiko surrealista ikusiko dugu gertatzen nahi direla, idazki horretan kontatuta. Besan duguna, apurtxuet, gizaki ezberdinok ze balio ezberdino egun, gaur egun oso modan dauen gai bai. Hori da, barkatu. Dena hala ere, ipuin guztiei, nahiz eta pixkat eroak esan, alzaio alde logikoa ikusi. Gartzela batean gertatzen da istorioa, hor esperimento batzuk egiten dira, eta presoek pentsatzen dute eta zaintzariek ere bai, presoak intsektuak bilakatzen direla. Nietzan modu bat zen adierazteko presoen deshumanizazioa batzuetan noraino aldala iritsi, ezta? Eta, ni pozik gustoko dut ipuin hori identifikatzen naiz asko. Muturrera eraman da. Guztiz muturrera. Muturrera eraman da. Apur bat esan dugu bai, 5. bilera guneak izango dira Bilbon egongo da. Egoerari, genero indarkeria aipatu dugu, egoerari guztiz buelta emango zaio ipuinean. Apurtxuet esan duguna, egoeraren deskripzioa ipuin bat kontatuko da, ez da epairik egongo, baina pentsarazi irakurleari seguru baietz. Nik uste baietz. Eta ipuina berez izan daiteke oso polemikoa, ze hor jarrera, zuk esan duzun moduan oso muturreko jarrerak adierazten dira, baina ez dakit
niretzat oso erakargarria zen, erasotzaileak diren personak tankera horretan ikustea, ezta? Biktimak bezala eta laguntza eske. Eta eszena hori hortik abiatuta oso erakargarria egiten zitzaidan ipuina edo istorio bat adieraztea. Izatez, ipuin horren asmoa zen luzeagoa izatea, agian novela txiki bat edo, baina, bueno, ikusi nuen bere horretan orekatuta zegoela. Erasotuen familiakoak, Hori da. hil dituzten emakumeen, ingurukoek hasten dira, erasotzaileak hiltzen. Bai. Orduan, gizonak hiltzen hasten dira. Bai, eta gainera talde terrorista bat dago, mundu mailan antolatuta, eta hainbat tokietan juten dira hori egiten, ezta? Harrikadaka hil badute emakume bat, bere erasotzailea honen bitartez horrela hilko da, eta horrelako historia. Gogoeta irakurlari, arrate momentu baten, irakurle moduen esaten zulakon, ze gogorra. Bai, pizka gogorra. Bai. Baina ze gogorra gure begira dabe bai, alderantziz horrenbeste ikutzen gaituen gai baten, eta alderantziz danien momentu baten esaten duzulakon, mendekua da. Mendekua da, bai, baina gero mendekuaren kontra gaude be bai. Bai. Eta mendekuaren inguruko gogoeta egiten da. Ama batek zer sentitzen duen alaba hiltzen badiot eta bar. Badago, ezer esan barik, horretarako guztierako bide ematen duen sentimentu bat be bai. Hori da, ipuinen helburua, noiz dago ipuin bat amaituta hori lortzen danien, bat matek esaten dizunien hori lortu dela, edo kontakizuna hasita amaitzen danien, zelan ulertzezua usortzaile moduen? Nik uste dut irekia gelitzen direla, ipuin asko, eta zer pentsatu ematen dutela, edo behintzat nire asmoa hori zen, ez? Nolabait, irakurleak ere irakurleek itxi beharko luketela hor planteatzen diren erabakiak, ez? Batzuek ulertuko dute edo identifikatuko dire alde batekin, beste batzuek esangote ez, hau askoz ez, mendekua baino, barkamena, edo jorratu egin behar da, edo zelan ere, violentziarik ez, enfin, postura, ez guztiak, baina postura batzuk agertzen dira arazo horrekiko. Tentsioa baretzeko liburu bat, baino tentsioa baretzen didan autore bat ekarri dut onera, Silvia Plath da, aurreko mendeko poeta handi bat, gutako askori bidea ireki ziguna, osasun mentalaz, bizitzaz, heriotzaz, emakume begiradatik mintzatzen delako, eta, soy vertikal, pero preferiria ser horizontal, nahiko iradokitzailea den, eta baretasun horren bila dabilen norbaiten, poema gordetzen hemen. Vitoriano Gandiagaren Elorri izeneko liburua aukeratu dut, bere lehenengoa, 50. hamarkadan idatzi zuena. Ez naiz neu fededuna, baina liburu horretan agertzen duen mistika gertuko hori oso erakargarria egiten zait. Naturaren batez ere haragitze poetiko hori, eta nola bizitzaren existentziaren zailtasunak eta kontu bizigarriak aipatzen dituen, eta elorria simbolo nagusitzat harturik. Ez ziren garai egetxak, baina 16. mendeko egeforma, kontra-egeforma garai horietan kokatzen den liburu bat badu gogoan, Marguerite Yourcenaren L'œuvre noire. Eta garai horietan justuki garai bereko liburu bat irakurtzen ari niz, Epaltzaren Mailuaren odola, trilogiaren lehen liburua, eta hortan zinez gozatzen dut bai epaltzak nola ekartzen dituen pertsonaiak eta mailu bastarda horren historia. Zalditegiko mutilak hitzez hitz bete du elizgizonaren agindua. Soka luzea hautatu eta 3 itzuli eginarazi dizkio mandoaren gerriaren bueltan. Pedro Agerrek berak egin dio korapiloa, Ziburuko marinelen moldean. Aurrekoen Txillardegi hizkuntzalariari buruz hitz egiten zeurekin eta Euskadi Literatur Saria. Bai. Jaso zenuen, zorionak esan barik geratu ginen. Orain, eskerrik asko.
Ondo, bai. Jarraitu aurrera. duzu, idazten, beste liburutxu edo badaukate eskuartien, bai bata eta bai bestie idatzi, te idatzi. Bai, bueno, nik uste dut horra txikitandik eta idazlea berez dela Arrate, eta nik idazten dut, Arratek idazten duelako, uste dut. Eta ala delta ingo balu, nik ingo nuke ala delta ziur aski. Ez dut, idazle batzuk esatu dute, idazten ez dutenean txarto sentitzen direla, eta bar nik horrelakorik ez daukat. Ez dut nire burua idazletzat. Eta hori zer da, maitasuna? Berak ero Noski. zer egingo balu zeue bai? Hori da, bai, garbi dago. Espekulatzen hasita, Arrate eta Markos, izango zen, 18 urtegaz begiratu eta urtiek pasata, hamarkadazko pasata hementxe egongo ginela, berbetan, espekulazio honetan sartuko zen, bueno, bikote zarete, Bai, andra gizonak, Bai, hori da. bai. bai. Espekulazioak bete dira, zuen buruan, zuei buruz, Ez dakit. Ez dakit. Bai, nik uste baietz. Orain dela, karo, 55 urte ez genuen horrelakorik irudikatzen. Han elkar ezagutu genuenean, Ez da inondik inora. oker ez banago, han Hartzuko errotan, Hondarribian, kala batean, bainatuta gero joan ginen Brasil gozotegira, Irunera, txokolatea jatera txurroekin, eta gero joan zinen errenterira, gurasoen etxera, SEFT autobus konpainian, SFT, Hondarribitarrentzat da sakilak, eruak, faltsuak eta traidoreak, atzerapenengatik eta izen hori ipini zioten, eta ni gelditu nintzen Irunen gurasoenean. bueno, narrazio ondo hasi zen, orduen. Bai, Hondartzatik eta txokolatetik Bai, eta ipuinak aurrera ondo egin Bai, du. bai. Zelan izaten da, Arrate zelakue da bidelagun izatie, Markosena, Markos zelakue da bidelagun izatie, Arratena lagunduko zaretelako, nola irakurtzen da, batek bestien lana bestiek batena. Nik uste dut erosoagoa dela niretzat berarentzat baino, ze Markos lasaia da, eta biltzen da bere irakurketetan eta bere liburuetan, eta pisukide gisa guztiz erosoa da. Eta nik gehiago agian eten egiten diot, gauzak galdetzeko, edo afaltzeko, edo olako kontuak, ez? Baina bera barneratzen da bere irakurketetan, eta ja Markosik ez dago. Askotan ez dago. Orduan, erosoa, bai. Sartzen zarete? Bakoitzaren lanetan egiten ari zareten bitartean? Ni laiko adibidez, Arrateren izenburua da. Askoz ere txarragoa zen hasiera batekoa, luzeagoa eta astunagoa. Eta galdetu nion, hau ze, eta ni laiko. Eta bete-betean asmatu zuen. Ni Claudioren omenez eta ondo. Bai. Nik uste dut oro har, idazteari buruz, nik uste dut bizitza guztiz paraleloak eramaten ditugula. Batzuetan, zeo zer galdetu bai, baina nik igual gehiago galdetzen dizizu gauzak eta, baina normalean norberak bere hildoa jarraitzen dut, eta gainera jorratzen ditugun idazkera eta oso desberdina da. Orduan, normalean ikustu lan egiten dugula paraleloan denbora guztiak, ez? Bai, ez dakit, nire aholkuak gaur egun niretzat liburuetan, oro har, edukia baino askoz ere garrantzitsuagoa da marratxoaren erabilera. Ia koherentea den, zergatik hemen eguzki lore marratxoarekin eta patata aurpegi marratxoarik, eta zentzu horretan, koherentzia behar da, ez? Esaterako, belar ebakitzaile makina edo belar ebakitzaile, nola bereizi hori marratxoaren bitartez dakiz. Eta zentzu horretan, nik ez nizun ezer esan, zuk ja atera zenuen, uste dut Urangiztetan, Valeria Silvak askazalak margotzen ditu kakalardo berdez, marratxoz, da berde mota bat. Baina horretaz aparte ziegetan badabiltza gora eta bera kakalardo berdeak, marratxo barik.
ez? Orduan, ez dakit, bai, erabilera egokiak laguntzen du Erosaietan lehenbiziko kolpea. Da, uste dut, gehiegi irakurtzak eragiten duen neurosi obsesibo tipikoa, hau da, joatea marratsoa, bai. Durangaldean bizi den jubilatu bat orain. Aserirantza garaian, Mainaria errekaren babesean zegoen Tabira hiribildua Durangaldean orduko Durangon kokatuta. Lautada eder baten eratu zen, eta Bizkaiko Jaurerriko bigarrena edo hirugarren hiribururik handiena zen. Euskal Herriko eta beste leku batzuetako jentea ere bizi zen bertan. Dudarik gabe, Maria Guevara, Maria Dolara, Maria Manuela Mena bezala ezagutzen izena ere, ze emakumeak 17. mendean Anbotoko magalean jaio Anbotopean eta Ternuaraino iritsi zen, eta negozio garrantzitsuak izan zituen, bizimodu gogorra jasan zuen, baina oso duina. Hiru liburuetatik batak jasoko dut. Bata erresumaren inuzentikoa izango litzateke Peru itsua, derrigorrak horrelako malizia lantzera behartu zuen, eta esan behar dut azken oso gogorra eraman zuela, eta ez dela asmatutakoa. Orain dela denbora gutxi kontatu zidaten atzen batzen. Bigarrenean, Elbira Jandustegi kontatu esango nizueken. Elbira Jandustegik ere derrigortuta errugabea bati kalte egin zion eta bizi osoa pasatu zuen zor ura, arantza ura kitatzen. Eta hirugarrenean hau ez da gaiztoa. Hau zen limurtzaile bat, atzenean nobelako protagonista da, Agustin Galdoz, baina Maria Dolara jakin zuen bere parera ekartzen, berarekin zerbait egin baino lehenago. Historiak eskatzen dituena, hau da, nire helburua da jente arrunta, herritar arrunten historia kontatzea, eta horretarako ahots ezberdina behar ditut, orduan koralak izaten dira. Historia bat, dokumentazioak, eta baita ere berriz ere herritar arrunten buruarekin interpretatuta. Kontatzen duenak arimak eta egiturak. Ez dakit, hautzak arrotzen ibiltzea ez du merezi, dano dauzkagu biztan hautz pila bat eta ez gara hasiko falta diren galderak aipatzen. Ondo egonda eta ondo erantzun baditu ni pozik. Eskerrik asko. Eta hasierako irakurketa, lehenengo eta edukiari dagokionez, bat geu ikusten egongo dalako, edukiari dagokionez, arratearen estilo aldaketa sumatu duzu, dinot, ainurri egonda, esaten gabiltzena, apurtxu bat izan delako, liburua bada ezberdina, baina hori, jolas hori, realitatea fikzioaren bidez, geuri helerazteko, zer muzko irakurketa egin duzu? Oso atsegina umorea ere badu, eta orduan idazkerak batzutan nik uste dut egokitu dizkiola ipuinei, ez? Adibidez, Korrikalarian prosa ziztuan doa, Burbuilaken da txinpartatsua, eta Laseretasen amane bezala maiestatetxua bezala, ez? Orduan, badago gaiak, protagonistak dira, askotan nahiko desberdinak, baina gero badago zerbait batasuna ematen diena, eta da protagonista guztiak dabiltza erdigalduta, ez dakite zer egin, Euskal Herrira itzuli, Finestratetik bertan gelditu, Gudikerrek deia jasoko balu, martxan ipiniko luke beren eskalagunaren hiltzailearen kontrako hilketa, edo Joana, lodifobia jasan duena, eta ikusgaitz eta bere ikaskideentzat, eta ez dakiz ze arraio egin, danak dabiltza Joselu, energia subrogatuan, Helgak utzi du eta galduta dabil, nora ez hori oso orokorra da ipuinetan, baina
protagonista gehienak salbatzen ditu amumak. Edo bideratu, edo atzoek, ez? Adibidez, energia subrogatuan, zientzia edo zeren gainetik ipintzen duen amumak, burbuletan Joanaren amumak, hor eztabaida gogorra dabiltzade sozialetan, baina nik uste dut estralurtarrena dela Joanaren aluzinazio terapeutiko bat, eta hori martxan ipintzen duena da, amuma ere bai, bere azkazalak margotzen dituenean arroxaz eta gero bere zangoetako ponpulla gorriak eta bar, hoiek eragiten dute estralurtarren agerpenak, ze dira arroxak eta ponpulla gorriak eta bar. Gero, Lasereta zen, 3 parkak, atzo hoiek erabakitzen dute edo bideratzen dute etorkizuna. Hau da, hemen geldituko zaratxo. Hau da, senyoro bat naizen aldetik, galdetzen dut, eta aititek? Hau da, zergatik daude baztertuta eta erreprimituta denbora guztian amumak ahal botere impresionantea dauzkate eta bar, eta aitonak ez da aipatu ere. Zergatik? Igual, zure bizitzan Kontziente izan da nik uste dut, eta espero dut, datozen ipuinetan amumak ja ez dira gertuko, espero dut. Agerrari aitonaren bat edo sartuko dudan, eta bai, egia da, amumak gehiago ezagutu ditu dela aitonak baino. Aitite txikia nintzanean gaztetxoa nintzanean hiltzan, baina asko maite nuen, eta beste nuen ezagutu, baina bai, amonek egia esan, nik uste dut eragina izan dutela. Nik uste dut objektiboa dela gizartean be bai, amonen eragina, eta purtsuet ikusgarri egitea amonak eta dagokien papelea motibe oso ondo dauela. Baina nola ere historioetan eta beste osagai batzuk, beste kontu batzuk eragingarriak direla ere bai, ez dakit. Arraten noiz amaitzen da, ipuin bat, ez dakit horrazten egoten zaran, berri idazten, gauzak kendu, esaten gabiltzena, baten batek ulertzen zaitune eta dakienak zertan zabiltzen irakurrita zeo zer esango dizu, barriro aldatu, noiz amaitu behar da hau? Nik uste dut zenak esaten dizula, zena narratiboa, ez dakit nola azaldu, baina mila buelta ematen dizkiet ipuinei eta batzuetan amaitutzat eman arren, ezin egon bat daukat barruan eta bakit beste zeo zer faltan duela eta zeo zer gehitu behar dio dala ipuinari edo kendu, eta orduan nire buruan eromen antzeko eromen txiki bada, hor bueltaka eta bueltaka ibiltzen den ipuina, eta momentu batean etortzen zait hau faltatzen zitzaion ipuinari. Eta orduan sartzen diot hori eta ja bakean geratzen naiz. Beste ipuin batzuk ez ditut sartu, ze naiz eta oso garatuak egon, klik hori ez dut sumatu. Orduan gorde behar dut. Baina hori gero, sortzelan hori zeure buruan dagoenean, guk ez dakigulako irakurle moduen zer egondan hasieran buruan eta zer dagoen jarrita, suposatzen dudalako gero honelako lanetan, Markos, hasten zara figura bati buruz hitz egiten, edo hasten zara erlijioari buruzko gogoetak egiten. Horren besteko dokumentazioa egon alda, noiz dau liburu bet amaituta nahikoa, bestela jarraitu aldabe bai. Abandonatu egiten da, inoiz ez da amaitzen. Zuri etzaizu hori gertatzen, baina nik uste dut, igual zaiak eragileen kontua izango da, baina adibidez Txillardegiren liburua atera zen, baina nik, bigarren argitalpen bat balego oso desberdina litzateke, aldaketa pila bat egin dizkiot. Eta hau ere, ez dakit, hortan jarri ezkero, beti etortzen zaizkizu gauza berria. Zeri buruzko gogoeta da, Markos, liburuarena? Laikotasunari buruzkoa. Eta, behar da, erlijio katolikoak gehiegizko mutur sartzea dauka bizitza publikoan, hezkuntzan zehazki, eta, bereizketa hori estatuaren eta... Baina egia da, barkatu, askotan oso jasotzailea den espera ingurukoaz jabetzen da eta irakurtzen duenarekin, eta askotan esaten duzula. Hau sartuko nuke liburuan,
ze pena hau jakinez izana liburu Bai. amaitu aurretik. Ze pena bestea askotan entzuten dizut hori bai. Herri lasai bateko egunkari batek gertatzear dagoen hilketa bat iragarriko du. Jakin minak biktimaren etxean biltzera eramango ditu guztiak eta susmagarri bilakatuko dira. Amaia Gurbindorena da itzulpena. Iragana atzean usteko asmoz leku aldatu da protagonista, Belzebenea baserrira eta bertako bizimodura. Uste baino urrunago dago lasaitasunetik ordea. Pello Zabala frantziskotarra izan zuen musika maixu egileak seminario garaietan eta adiskide gerora. Gutun luze honetan, Arantzazuri lotutako bizipenak eta gogoetak kontatzen dizkio Zabalari, begirada sakon eta samur baten bidez. Espekulazioak. Hau da, ipuinen liburua, nire hirugarren ipuinen liburua, eta bertan imaginazioa, sormena bereziki sartu dut. Nolabait azaltzeko esango nuke burmuinaren bi hemisferiotik eskuineko hemisferiora jo naizela pixka bat, ze normalian eskerreko hemisferioa kontrolatzailea da eta analitikoagoa eta nire bizitzan behintzat pisu handia du. Hori dela eta, pentsatu dut hobezala eskuineko hemisferioa askatzea eta askatasun ariketa bat egin liburuarekin. Ondoren bai etorri da, jorratzea, dokumentazioa, zuzenketa eta abar. Baina egia esan liburu honetan, liburu hau idaztean oso aske eta oso libre sentitu naiz.